Gaur hitz egingo dut La Guitarra Flamenca de Yeray Cortés, zuzendari berriak saiekoa, eta Bird, perlak saiekoa. La Guitarra Flamenca de Yeray Cortés, Anton Alvarezen lehenengo luzemetraia da. Anton Alvarez ezagunagoa da zetan gana bezala. Eta hori izan pixka bat, atzeraka bota zirana pelikula aukeratzeko garaian. Zetan gana uste nuen oso protagonista izango zela pelikula honetan. Baino ez da horrela, sorpresa oso ona eraman nun, Anton Alvarez badago pelikulan, bere ahotsa entzuten dugu, ikusiten dugu, baina pelikula ez doa berari buruz, edo bere musikari buruz. Pelikularen protagonista Yeray Cortés da, flamenko gitarra jolea. Egitua da bera, baina Anton Alvarezen hitzetan modernoekin ere ondora ematen da. Orduan, oso interesgarria da nola kontatzen duen Yeray Cortés zein den, baina batez ere nola iritsi den lekura, eta ze harremana daukan berak ba, Madrilgo moderno mundu horrekin eta bere jatorrizko herriko ba, bere familiarekin, bere lagunekin, aziden plazarekin, eta pixkat denetik daka pelikulak, ba, umorea daka, momentu gogorrak ere bai, eta batez ere musika eta ikuskizun oso potenteak esango nuke. Bird Andrea Arnolden luzemetrai berria da. Bird kontatzen digu Bailey, 12 urteko neska baten istorioa, bera bizi da Kenten, Erresuma Batuan. Bere aitarekin eta bere anaia nagusiagoarekin okupatua dirudin etxe baten. Klase baxukoak dira, badazka bere beste hiru aizpa bere amarekin bizi direnak eta bere amaren bikote berriarekin. Eta ikusten da Bailey eukidula haurtzaro oso gogorra. Ardura aur bateko eukiberko elituzken ardurak eukiditula. Eta badago bera haurtzaroko eta nera bezaroko tarte hortan, prozesu horretan, eta nahiko bakarrik dago egia esan. Bakoitzak bere gauza dauzka, bera eta ezkontzear dago duela hiru hilabete ezagutuzun neska batekin, dirua behar du ezkontzarako, orduan sustantzia aluzinogeno bat produzitzen duen apo bat erosi du eta horrekin atera nahi du dirua. Bere ama ere bai bere bikotekidearekin dabil. Orduan Bailey dago pixka bat bere kaxara eta pixka bat bere bakarrik deskubritzen nola pasan erabezalo hortara. Eta orduan azalduko da Bird izena ematen dion pertsonaia. Pertsonaia nahiko xelebrea azalduko dela horrela inundikan. Eta horrekin Andrea Arnoldek ba, errealitate gordin horri emango dio fantasia edo magia puntu bat. Eta iruditzen zait oso ondo dagoela oreka oso ona dakala, ez dela pixka txokatzen duen zerbait, oso ondo sartzen den zerbait dela esango nuke, eta aldi berean ematen dio poesia pixka bat Baileyren bizitza gogor horri.